Ordiziarrek elikaduraren munduko egunarekin bat egin dute, igandean Ordiziako plazan, dardar produkzioak, delikatu zentroak eta Ordizia kolore kantolaturiko ekimenaren bidez. Gaur ospatzen dugu elikadurarako eskubidearen mundu eguna eta pobreziarik ez mundu eguna. Eta horretarako egin duguna da Ordizian bizi diren beste herrialdetan jaio eta Ordiziara bizitzera etorri diren pertsonak bere kulturetako ogiak egin eta salduko dituzte. Hor biltzen den dirua edo elikagaiak, zeratik elikagaien bidez ere, truke bidez lor daitezke ogi horiek, elikagaien bankura bideratuko dira. Esan behar dugu azken 2 urtetan, 300-400 kilo arteko janari bilketa egindala gaurko egunean. Ogiak, bakoitzak bere kulturakoak egin dituzte, daude talo modukoak, erroskila modukoak, berez, batzuk agian ez dira ogiak, baina beraien kulturan ogi bezala erabiltzen dira edo oso ohiko jakiak dira eta masa bat dute oinarrian denek. Esan behar dugu baita ere, aipatu nahi dugu, gaur pobreziaz eta elikadurarako eskubideaz hitz egiten baldin badugu, hitzein beharra dagoela ere elikagaien xauketaz, gazteleraz esaten dana desperdizio alimentario. Horren inguruko informazio panel batzuk jarri ditugu, zeren eta adituek esaten dutenez edo azken datuen arabera, esan daiteke munduan ekoizten diren elikagaiekin, munduan gauden gizaki guztiok elikatzeko adina janari sortzen dela. Baina elikagai horien ekoizpenean eta konsumo katean, elikagai horien 30% xautu egiten da, zakarrontzian bukatzen du. Eta nolabait ere horren inguruan ere kontzientziatu nahi dugu ordiziar jendea eta eskualdeko jendea, ezin baita hitz egin elikagaiarako eskubideaz eta pobreziaz, xautzen den janari guzti horretaz hitz egin gabe. Esan behar dugu ekintza hau, Ordiziako hiri hezitzaileen foroaren baitan sortu eta garatu dela lehen aipatutako 3 eragile horien antolakuntzarekin, delikatuz, dardar produzioak eta Ordizi kolore. Eta aipatzekoa da noski, gaur ditugun bolondresen lana, beraie gabe elitzatekelako posible izango egun hau aurrera eramatea. Aipatu nahi ditut ere, Musta Produkzioneseko musikariak, marokoarrak dira eta ondoren trikitilari batzuk ere izango ditugu eguna alaitzeko.